Biharkoa egun historikoa izan liteke, baina zoritxarrez, ematen du gehiago izango dela EAJ eta PSeren dekadentziaren mugarri. Izan ere, bi alderdi politiko hauek jarrera antisoziala, zentralista eta autoritarioa hartu dute azken aste hauetan gutxieneko soldatari dagokionez. Dei zuzen egin nahi diogu EAJ eta PSeko legebiltzarkideei. Ez eman bizkarra Euskal Langileiriari. Ezetz bozkatzen baduzue bihar, zuen gainbera azkartu egingo da, eta aldaketa politiko eta sozialaren beharra areagotuko da langile jendearen artean. Eta hori bera da, Confebaski eman nahi diogun mezua. Bihar gertatzen dena gertatzen dela, gutxieneko soldataren aldarrikapenari eutsiko diogu. Orokorrean, eta baita ere sektore eta enpresa bakoitzean, gatazkak piztuko ditugu datozen hilabeteetan. Euskal Herrian ez da bake sozialik izango. Euskal Herrian borroka soziala eta sindikala uzpotzera goaz, sektore prekarioenak sindikalizatzera goaz, emakume langileek pairatzen duten arrakala borrokatzera goaz, langile migratuek pairatzen duten esplotazioa salatzera goaz, eta finean aldaketa sozial eta politikoak bultzatzera goaz. Bihar posible ez bada, etzi egingo dugu posible. Orain arte bezala aurrerantzean ere. Borroka da bide bakarra. Gora Euskal Langileria!